Egun on guztioi eta ongi etorriak Cibiboxek proposatutako Iruñeko arte eta ondarearen inguruko saio hauetara. Nire izena Jon da eta gaurko saiorako zuzenean 16. mendean murgilduko gara, errenazimenduaren garaian alegia. Berez, errenazimendua 15. mendean hasten dela, esaten da, 400 delakoan, baina hori Italiarako erabili daiteken kronologia dugu. Nafarroako erresuman ordea, 16. mendera arte ez dira ez forma, ez egitura errenazentistak iritsiko. Adibide gisa, hartu dezakegun Iruñeko katedrala, ez da, 15. mende osoan zehar eraikitzen den eliza, bai, hau da 400 horretan zehar, eta antzeman ditzakegun elementu guztiak ordez, forma gotikoak soil dira. Eskulturarekin eta pintorarekin berdin-berdina gertatuko zaigu. Beraz, esan bezala, Iruñan ditugun eta aztertuko ditugun artelanak, 16. mendean sailkatuko ditugu, bai, 500an. Forma errenazentista berriak, egia esan da ez dira berriak, antzinateko klasizismoan oinarritutako forma eta estiloa bait dira. Greziako eta batez ere erromatar garaiko formak, horrexegatik estilo klasikoa dela esan dezakegu. Baita ere, estilo hau aztertzeko klasizismo hitza erabili dezakegu, bai? Hori bai, kontutan izan behar dugu 400 eta 500 garaian forma klasiko horiek uste izan zuten eta nahi izan zuten bezala egokitu zituztera. Uste izan zuten bezala aurreko estiloa gotikoa baitzen eta transizioa egiteko, bai, gotikotik errenazimendura, oraindik korronte gotikoak pisu handia zeukan. Beraz, hemen Iruñan ikusiko ditugun egitura batzuk gotikoaren eta errenazimenduaren arteko nahaste-borraste moduko bat sortatuko zaizkigu. Adibidez, Santo Domingo elizako barnekaldea, edo Nafarroako museoko kapera, edo San Agustin elizako barneko aldea ere adibide onak dira. Hauek hiru, 16. mendekoak izan da, ezta, espazioaren kontzepzio guztiz gotikoa aplikatzen dute oraindik. Eta gero, esaten genuen ere, forma klasiko hauek nahi izan zuten bezala erabili zituztela, forma tradizionalei esanahi berria eta funtzio berriak emanez. Adibidez, Arko de Triunfo edo garaipen arku bat Nafarroako museoko ate bezala eraikiz. Berez, garaipen arku bat, erromatarren garaian ez lukete inoiz erabiliko fatxada batetan egitura hori jartzeko, baina orain, errenazimenduan, elementu klasikoak ikuspuntu ezberdin batetik interpretatzen dituztenez, askatasun berria dute, nahi duten egiteko eta haien gustura gauzak moldatzeko. Tematika errenazentistan pixkat gehiago murgiltzearren elementu klasiko batzuk aipatuko ditugu. Bi multzotan sailkatuko ditugu, bai? Alde batetik elementu arkitektonikoak eta bestetik elementu dekoratiboak. Arkitektonikoen artean, garaipen arkua, zutabe klasikoak, hau da estilo doriarra, joniarra, korintiarra eta toskanoa ditugu, podioak, erlaitzak kornisa, bai? Entablamenduak, erdi puntuko arkua, ertzganga eta kanoiganga ditugu. Eta dekorazioari dagokionez, urrengo elementuekin topongo dugu. Kandelieri, gruteskoak, girnaldak, kornukopiak, tondoak, horrela borobilak diren forma, rosetak, balaustreak, oskolak edo benerak, bai? Triglifoak, metopak eta frontoi triangeluarrak. Guzti horiek, berriz ere, klasizismoaren garaikoa. Ikusi berri dugun bezala, antzinateko elementu arkitektonikoak zein apaingarriak berreskuratzen badituzte, bai teknikak eta teoria klasikoak ere erabiliko dituzte. Izan ere, Bitrubio arkitektu erromatarraren tratatua erreferentziatzat hartuko dute, errenazimenduko teorikoek eta idazleek, eta ala badaukagu Leone Battista Albertik, Sebastiano Serliok, Da Vinci, Michelangelok, arte eta arkitekturari buruz idatziko dute, eta diseinu eta planu berriak proposatuko dituzte, batez ere hori estilo gotikotik aldentzeko helburu horrekin eta forma ezberdinak sortzeko ideiarekin. Eta noski, idazle garrantzitsu hauen obrak Nafarroan ere irakurriko dituzte.
Edo beste modu batez esan da, Nafarroara iritsiko diren artistak, kaixo Blas, laguntzaile gisa berriz ere, ba, korronte honen ezagutzaileak izanen dira. Bai, hemengo arkitektuak, eskultoreak, margolariak. Eta hori, ernazimenduaren ideiak ba, hemen zabalduko dituzte. Bai, tokiko artistak zein beste ba, Gaztelatik, Gipuzkoatik, Aragoitik etorritako artistak. Beno, ba, tratatu teorikoetaz aparte, baita ere, aipatu nahi ditut, ba, beste iturri batzuk, ba, adibidez, Ovidioren metamorfosiak, Homeroren Iliada eta Odisea, eta baita ere, ba, mitologia orokorrean, ezta pertsona mitologikoak ba ere berreskuratuko dituzte. Batez ere, nobleen eta eliz gizonen bertuteak eraikinetan, kuadroetan eta eskulturetan adierazteko. Alegorien bidez, ezta? Gehien errepikatuko diren alegoriak edo bertuteak, ba, zintzotasuna, ospea, indarra, templantza, prudentzia eta justizia izanen dira. Gero baita ere aurkituko ditugu Herkulesen irudiak, faunoak, hipogrifoak, Artemis, Hera, Marte, Venus, Jupiterren irudiak ere maiz ikusiko ditugu. Eta kuriositate moduan, ba, bai eraikin zibiletan zein erligiosoetan ere, bai, aplikatuko dira. Eta, bueno, elementu pagano hauek, kristautasunarekin nahastutak ikusiko ditugu, ba, hain zuzen ere, kultura humanistaren helburuetako bat gizakiaren protagonismoa elementu klasikoen bidez eta erlijioaren bidez azpimarratzea izan zelako. Bai? Beno, ba, adibideak jartzen hasiko gara, ba, pixkat egoera hau irudikatzea errazago suertatu datza egun, ezta? Hasteko, Nafarroako museoko sarrerarekin hasi nahi dut. Badakizu jatorriz eraikin hau museoa, ezta? Ez dela hori ba, erakusketa museo bezala eraiki, baizik eta 16. mendean eraikitzenen Hospital de Nuestra Señora de la Misericordia bezala sortu zen, Iruñako udalak bultzatuta eta gero dirua Don Ramiro de Goñi kanonigoak ba, finantziatu zuen. Sortze data zehatza ez dakigu, baina portada monumental honetako goiko partean, hain zuzen ere, 1556 urtea agertzen da, beraz 16. mende erdialdean sailkatu dezakegu, bai, berez guztiz errenazentista. Beste datu garrantzitsu bat ere daukagu. Juan de Villarreal izeneko arkitektuak egindako fatxada dugu hemen. Maisoaren izena ezagutzea, ba, humanismoaren eta errenazimenduaren beste aportazio bat da, ezta? Aurreko mendeetan artisten individualizazioa ez baitzuten garrantzi handirik hartzen, eta horrexagatik ba, beste artelan gotiko eta erromaniko ba, ez ezagunak sortatzen zaizkigu. Baina 400tik aurrera hau guztiz eraldatuko da eta arkitektuen, margolarien eta eskultoren izenak ezagutuko ditugu. Bai obrak sinatutak daudelako, zein kontratuak kontserbatu egin direlako. Beraz, abantai horrekin jokatzen dugu. Portada hau, bai, musearen ataria edo formalki garaipen arko erromatar baten antza hartzen du, bai, arko de triunfo batena. Fijatu zaitezte, atea erdi puntuko arku batekin zabaltzen da, eta gero alboetan, apaindura gisa, biztuta bejoniar kokatu zituen Juan de Villarrealik, apodioen gainean eta kandelieriz dekoratutak. Erliebe figuratiboi dagokionez, bi atlante ditugu alboetan, eta gero, portadaren goiko partean, bi jainkoen buruak, Marte eta Venus, seguruenik, Marte eta Venusekin identifikatu dira, bai? Eta gero azalduko dugu zergatik. Eta gero, erdian, Marte eta Venusen artean, Nafarroako armarria kokatuta dago. Bi faunoz edo satiro zelduta. Beraz, berriz ere, elementu klasikoak. Eta geratzen diren erliebeak, beste guztiak, ba, roseta, girnaldak, hipogrifoak, aingerutxoen buruak, kornukopiak, eta baita ere, heriotzaren buru ezurra osatzen dituzte.
Ez dugu ahaztu behar, eraikin hau ospitale bezala eraiki zela, ez da, aipatu dugu, Nostra Señora la Misericordia. Beraz, ospitale batetan sendatu zaitezke, edo hil zaitezke. Eta zentzu horretan, rosetak, girnaldak, aingerutxoak, kornukopiak eta Venus jainkosa bizitzari buruz hitz egiten diguten motiboak direla esan dezakegu. Eta kontran justo badaukagu Marte jainkoa, hau da, guduaren jainkoa, hipogrifoak, ez da, munstroak, eta buru ezurra. Eta elementu hauek ordez, heriotzari buruz mintzatzen digute, bai? Beraz, zentzua dauka. Hala bada, bai, ikonografiaren bidez, hau da, irudien bidez, mezu ikonologikoa bidaltzen ari digu portada honek. Bizitzari eta heriotzari buruz ari delako. Simetria ere errenazimenduarekin oso lotuta, oso relazionatuta dagoen ezaugarria dela aipatu behar dugu. Eta ate honetan, ez, oso argi ikusten dugu. Portada hau erditik zatituz gero, argi eta garbi ikus daiteke bi erdiak berdin-berdinak direla. Bai konposaketaren aldetik, zein detailen aldetik. Eta gero ere geometriak garrantzia handia hartzen du errenazimenduan. Hortaz, zirkuluak, erdi-zirkuluak, karratuak, lauki zuzenak eta trapezioak ere ikusitzakegu egitura honetan. Eta Iruñan, geometria eta simetria kutsu handia dituen beste eraikuntza errenazentista bat ere badugu, bai? Ziudadela, edo gotorlekua. Arkitektura eta ingeniaritza militarra izan da, askotan ahaztu egiten zaigu, ez da? Hor dagoela eta elementu errenazentista bezala kontatzen dela. Baina, garai artistiko eta historiko honen barnean kokatzen da, guztiz gainera, eta hori dela eta bere ezaugarri nagusienak ere aipatuko ditugu. Gaztelu honen planua, fijatu zaitezte, pentagono perfektu bat da, albo guztiek ekidistanteak izan da, hau da, luzera berdin-berdinekoak. Eta pentagono honen iskina bakoitzan, baluarte bat aurki dezakegu. Baluartek forma triangeluarra edo erronboidala dute, segun eta albo bakoitzan kainoiak kokatzeko aukera izateko. Eta, bueno, hau kuriositate moduan baita ere, Iruñeko gotorlekoa munduko zaharrena dela esan daiteke, bai? 1500 da 71. urtean diseinatuta. Hori bai, ez zen munduko lehenengoa izan, bai? Aurretik daukagu Turin eta Ambereseko ziudadelak diseinatu ziren. Eta gure ziudadela, Iruñekoa, bi hauen egitura berdina kopiatu egin zuen. Baina, claro, gaur egun, Turingoa eta ez Turingoa ez Amberesekoa ez dira kontserbatzen. Beraz, gurea, Iruñekoa, munduko zaharrena dugu. Giacomo Palearo arkitektuak proiektatu zuen, eta hil ostean bere anaia eta semeak jarraitu zuten. Baina gure ziudadela ez da Iruñak izan zuen lehen gaztelua. Aurretik Santiago gaztelua egon zen, gaur egungo Gaztelu plazan dagoen Nafarroako jauregiaren zonalde horretan eraiki egin zutena. 16. mendeko egitura defentsibo lauki zuzena, bai, eraikitzea agindu zuen Fernando Katolikoak, bain zuzen ere Nafarroako erresuma 2 urte konkistatu eta gero. Hau da, 1514. urtean eraikitzea erabaki zuen. Eta gaztelua artillero bezala eraiki zuten, bai, kanoiak eta bolbora aplikatzen hasi zenean. Pentsazazue, karo, ez da kontserbatu egin, ez da? Baino Frantzian dagoen Salses gazteluaren antza handia hartuko zuen, eta beraz elementu geometrikoak ere eta kubikoak oinarritzat hartu zituen. Lauki zuzena, barne patio batekin, eta gero iskinetan dorre zilindrikoak ezarri ziren, garaian kanoia inpaktuari hobe eusten ziotelakoan. Eta, bueno, Santiago Gazteluaren kasuan, ez dakigu zein izan zen gotorlekoa erekin zuen arkitektuaren izena. Baina orain katedralera
jotzen badugu, egila ezaguna dugun beste adibide bat aurkituko dugu. Katedraleko aulkiteriari buruz, bai, silleriari buruz ari gara. Esteban edo Etienne de Obrey izeneko maisuari buruz. Eskultore hau jatorri frantzerra zuen, eta Iruñeko aulkiteriaz gain, Tuterakoa eta Zaragozako El Pilarrekoa ere taiatu edo egin zituen. Beraz, Tuterara edo Zaragozara gutxi barru bazoazte, maisu aparta honin lanean fijatu zaitezte. Baina, karo, Esteban de Obreyk ez zuen aulkiteria bere kabuz egin, baizik eta tailer batekin aritu zen, lan, 1529 urtetik aurrera. Tailer honetan, Juan de Arteaga bizkaitarrarekin, Pierre Picard, Petit Juan de Melun eta Petit Juan de Boves frantsesekin ere aritu zen, Juan de Amasa eta Diego Mendiguren gipuzkoarrekin, baita ere bat egin zuen, aulkiteria hau hain handia dena alik eta lehen eta alik eta hoberen bukatzeko asmoarekin. Eta izen guzti hauek edukitzea oso garrantzitsua eta oso interesgarria da. Alde batetik haien lana ezagutzeko, eta bestetik beste eraikinetan edo artelanetan lan egin zuten jakiteko. Korronte berdinean sailkatzeko, ibilbide artistikoa ezagutzeko eta haien estiloaren garapena ere hobe aztertzeko. Beraz, hainbat datu ditugu eta oso ongi datorkigu. Aulkiteri honen erliebe mota baso erliebeak dira. Hau da, volumen handia hartzen ez duten eskulturak. Hori bai, naiz eta voluminosak ez izan, sakontasuna eta hirugarren dimentsioa oso ongi adierazita dituzte. Eta hortan datza, hain zuzen ere artista hauen trebezia. Errenazimenduan errealitatearen irudikapena garrantzi handia hartzen du. Erromanikoaren eta gotikoaren idealizazioak ez dute balioia, eta orduan pertsonak eta objektuak errealitatean diren bezala irudikatu nahi dituzte. Hortaz, arropen tolesdurak, gorputzen anatomiak eta aurpegien ezaugarriak modu zintzoan adieraziko dira. Bai, gure begiek errealitatean dauden objektuak ikusten dituzten bezala. Beraz, irizpide zientifikoa ere hor ikus dezakegu. Egituraren aldetik, banaketa oso erregularra eta erritmikoa jarraitzen du aulkiteriak. Aulki bakoitzeko figura bat dago. Eta kasu honetan, ez daude mitologiarekin erlazionatutako tematikarik edo pertsonairik. Baizik eta pertsonaik kristauak, bibliatik ateratak. Hartara, Kristo, apostoluak, profetak, Elizako aitak eta beste hainbat santu aurkituko ditugu. Osotara, 59. Gero, aulki bakoitza besteetik bereizteko bi zutabe oso fin, balaustre izenekoak erabili zituzten, baita ere egurrez egindak. Eta balaustre bakoitzari kandeliri dekorazioa aplikatzen zaio. Eta goiko partean, santu bakoitza arku batekin ixten du. Hornazina bat eratuz. Arku hori gehiago apaintzeko, erdi puntuko eskol bat taiatuta darama, benera izenekoa lehen aipatu duguna, berriz ere dekorazio erromatarran oso tipikoa den elementua ageriz. Katedralarekin jarraituz, beste elementu oso interesgarri bat aztertu dezakegu, burnizko hesia, egun sagrarioaren kapera ixten duen hesia da. Baina jatorriz, aulkiteria zegoen tokia ixteko enkargatu zen, hor nabe nagusia. Guillermo de Herbenat izeneko arotzak egin zuen, 1539 urte tarte horretan, beraz urte bakar batetan bukatu zuen. Hemen ere, errenazimenduko ezaugarri nagusienak errepikatzen dira, ezta? Simetria kontzeptua, harmonia, erritmo baten errepikapena, kasunetan burdinezko hesia osatzen duten barrotei esker, girnaldak ere, kornukopiak, balaustreak, tondoak, kandeliri apaindurak eta baita ere, zutabe korintiarrak ikus ditzakegu. Elementu guzti hauek, 3 ataletan antolatzen dira, horrela sailkatutak. Non erdiko atalean, goiko partean, Kristo gurutzatua Ama Birjinarekin eta San Juanekin ageri da.
Hau da, Kalbarioaren esena. Bai, erretauletan ohiko partean jartzen dena normalean baita ere. Figura hauetaz gain, 16. mendean, Santa Katarina eta Santa Barbara oso santu maitatuak omen ziren, eta hori dela eta ere Hesionen goikaldean agertzen dira. Eta apaindura guzti hauek ohikoak direla, esan dezakegu, bai, arruntak, normalen errepikatzen direnak, baina atentzioa deitzen digun elementu bat agertzen zaigu arreta jarriz gero normalen ikusten ez duguna. Bat-batean, motibo erlijioso guzti hauekin zerikusirik ez duten figura batzuk agertzen dira, oso arraroak, erdi gizakiak, erdi uandreak edo erdi lamiak direnak, buruan koro bat daramatelarik, eta koro hau lumaz osatuta dagoelarik. Azteka, maia eta inken kulturetan erabiltzen zituzten koroen antza hartzen dutenak. Claro, kontutan izan behar dugu Amerikako konkistarekin eta bertako tribu eta herriekin erlazionatu ditzakegun elementu exotikoak direla, mundu berria zuela oso gutxi ikertzen hasita baitzegoen. Eta, claro, bertatik zetozten marinelek eta esploradoreek kontatuko zituzten istorio eta kondairak, bertan ikusitakoak, auskalo hemen isladatutak utzi ziren, ezta? Edo inspirazio gisa serbitu bazuten. Beno, ezin dugu saioa hau itxi, Juan de Antxieta eskultorearen Kristo gurutzatua aipatu gabe, Iruñan dagoen eskulturarekiko maizulanik garrantzitsuena delako, errenazimendu garaian, noski. Juan de Antxieta, jatorri gipuzkoarra zuen eskultorea izan zen bere egila. Bere karreran hasieran, Juan de Antxietaren karreran hasieran, Juan de Juni eskultore gaztelarraren eraginak jasan zuen, eta beratan inspiratu zen. Baina geroago Erromara abiatu zen, non errenazimenduko maisu italiarren obrak ikusi zituen, batipat Michelangeloren lanak, eta bidaia hau izan zela eta gaztelara bueltatzerakoan, eskola erromanistaren isladak, eskola romanista, erroman ibiliztelako, eskola romanistaren isladak ekarri zituen, eta hemen ezarri zituen. Aragoiko, Gaztelako eta Nafarroako hainbat artistei eragin hori, influentzia hori sortuz. Eta zehazki eta geografikoki guri gehien interesatzen zaiguna, Nafarroan 4 erretaula enkargatu zizkioten. Agoizko erretaulako erliebeak, Añorbekoak, Kaserakoak, eta baita ere Tafallako Santa Maria Elizakoak. Eta gero, erlebe hauetaz aparte, katedralerako Jesusen irudi gurutzatua egin zuen, enkargatu zioten, oraindik gaur egun, egoera bikainan kontserbatzen dena, bai eskultura zein polikromia. Oso irudi errealista dugu hau. Anatomia bikain adierazita, Kristoren gorputz biluzian proportzioen menperatzea erakusten, dugu hemen Antxietak, besoak, hankak, atzak, torsoa, eta burua baita ere harmonian daudela, esan dezakegu, harmonian bata bestearekiko proportzioak oso ongi mantendutak daudelako. Muskulen kokapena ere ezagutzen duela erakusten digu, Michelangeloren antzera anatomia ikasten zuen, eta horren bazekien nola errepresentatu muskulatura. Eta gero, adierazi nahi duen mezuari dagokionez, Kristonen bidez, duintasun handiz aurkeztutako Kristoa dugu hemen, dekoroa mantenduz, flagelazioaren zauriak saiesten ditu hemen, ez ditu erakusten du, ubeldura batzuk, besterik ez, margotzen ditu, modu oso sotilan, errepresentatutak, beraz, hemen Kristo dotorea, noblea, harmoniotsua dugula esan dezakegu. Jakin dezazuten, bitxikeri gisa, gaur egun San Juan Bautista kaperan, aurkitu dezakegula Kristo hau, ate nagusitik, katedralaren, fatxadaren ate nagusitik, sartuta ezkerreko lehenengo kaperan, baina jatorriz, Barbazan kaperan egoteko enkargatu zioten, 1577 urtean.
Beno, saio honekin bukatzeko ja, Iruñan ditugun beste artelan errenazentista batzuk ere aipatuko ditugu, non azaldu ditugun kontzeptuak berriz ere errepikatzen dira. Beraz, artelanetarekin hauek bisitatzerako orduan, irizpide hauek jarrai ditzakezue, eta haien esanahia eta jatorria hobe ulertu. Elizei dagokienez, San Agustin parrokia, Santo Domingo komentua eta museoko kapera ditugu adibiderik nabarmenak, bai? Baita ere San Saturnino fatxadako arkupea, hor San Saturnino kalera ematen duena, eta gero, eskulturari dagokionez, Santo Domingoko erretaula eta katedraleko San Juan erretaula, nabarmenduko nituzke. Eta jauregiei dagokienez, kondestablearen etxea noski, eta Redini Cruzat familiaren jauregia. Non, claro, oso elementu original gutxi gelditu diren bi kasuetan, bai? Kondestablearen kasuan patioa eta lehen solairuko egurrezko sabai polikromatua, Herkulesen lanekin eta dekorazio vegetalarekin, eta Redini Cruzat jauregiaren kasuan barrizkoa armarri polita, bai, jauregiaren justo fatxadan. Beno, eskerrik asko, adi egoteagatik eta saio honekin hainbat apunte hartu izana eta pizkatxo bat gehiago ikasi izana espero dut, eta beste bat arte. Zaindu zaitezte, ongi izan.